Bilgune feminista izan zen, igual modu antolatuan edo ezagutu nuen lehenengo erakunde, elkarte, bilgunea. Niretzat feminista erreferente asko izan dira bilgune feministakoak, eta hainbat gauza ikasi ditut, eta sentitu izan naiz gertu, eta sentitu izan ditut haien gogoetak niren elikagai, iruditzen zait egin dutela lan handia, hori ez. Gero besteok agian liburuetan jaso ditugun gauzak edo ja normaltzat hartzen ditugunak, ez, hor egosten joan direla hainbat urtetan, ez. Importantea iruditzen zait, gauden lekuan gaudela, ahalik eta feminista erreferente gehien eta diferenteak edukitzea inguruan batetik, eta bestetik feminista horiek bilduta egotea nunbaiten, eta artikulatuta egotea. Naiz eta ni ez naizen bilgune feministako kidea izan inoiz, gehiago aritu naiz kultur munduan, eukitzea etxekotasun sentsazio bat, eta komunikazio hori, ez.